aproximadamente 33 millones, y que está más adaptado a la realidad actual que el anterior, está más adaptado y tiene más potencial con las nuevas tecnologías y más con criterios de sostenibilidad y criterios medioambientales. Zerbitzuak baditu beste hobekuntza gehiago, eh? Ibilgailuetan ja ez da derrigorrezkoa etiketa jartzea, salaketak zuzenean ordaindu daitezke makinatik ere, deskontu bonuak irakurri dezake makinak, eta ez bakarrik ezin duen okupazioari buruzko informazioa, gerora begira, denok jakingo dugu zerbitzuaren okupazioa zein den.